Aditu Eluiaren hizketa ezagutzaileak automatikoki sortzen ditu audio eta bideoen transkripzioak eta azpitituluak, eta itzultzeko aukera ere eskaintzen du. Adimen artifizialean eta sare neuronaletan oinarrituta dago, eta euskarazko edo gaztelaniazko audio eta bideoekin naiz bi hizkuntzak nahasian dituztenekin erabil daiteke. Oso erraza da puntako teknologia hau erabiltzea. Transkribatzeko edo azpititulatzeko, bideo edo audioaren fitxategia aukeratu. Hizkuntza aukeratu. Transkribatzeko botoia sakatu eta listo! Prozesua amaitzen denean, fitxategia deskargatu besterik ez duzu egin behar. Gaurko saioan hidrogenoa izango dugu hizpide. Es uno de los firmes candidatos a convertirse en el combustible del futuro. Deskargatu aurretik, transkripzioak eta azpitituluak editatzeko aukera duzu webgunean, eta nahi izan ezkero, automatikoki itzultzeko ere eskadi ezaiokezu. Izan ere, Elia Eluiaren itzultzaile automatikoa integratu diogu. Gaurko saioan hidrogenoa izango dugu hizpide. Es uno de los firmes candidatos a convertirse en el combustible del futuro. Amaitutakoan, transkripzioa edo azpitituluak erraz deskargatu ditzakezu webgunetik. Aurrez grabatutako audio eta bideoekin bakarrik ez, zuzeneko emisioetan ere erabil dezakezu azpitituluak automatikoki txertatzeko. Zarekin lotutako adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu. Probatu doan aditu.eus webgunean.